Zabalaren auspoa, gure ustez, hasi zen nolabait ere martxan jartzen Xabierren. Eta momentu hartan hasten da, bertsoak, bertso papelak eta biltzen eta bar. Bueno, baina bertso papera biltze hori Tolosatik zetorkion. Hau da, Tolosan bizitzen etxetik ikusten zituen, han zerkausian bertso paperak eta kantatzen ikusten zituen. Da han hasi zen bertso papera biltzen. Eta gero Xabierren zegoela bertso papera asko bildu zuen. Eta handik 2 urte terdira, Euskaltzaindiak antolatzen du jendaurreko, gerra osteko, lehendabiziko biltzarra Arantzazun. Gaude, 1956an. Irailean. Euskaltzaindiak, jendia pixkat mugitu nahian eta bar, besteak beste, deitzen dio Antonio Zabalari, ia aurkeztuko duen bere egitasmoa. Nunca me he detenido a enumerarlas, pero calculo que los materiales recogidos sumarán unas 50.000 estrofas. Nik gogoan daukat, Loiolan, Hasiberrian nintzeni, Loiolako herriratian, eta 71ko azaroan, etorri zaidan gure zuzendaria Tolosarra zen, Juan Lekon Aurrutia, eta hark ekarri zidan bere herritar bat, eta presentatu zidan Zabala, eta esan zidan nola zuen asmoa, nola egin zuen lehenengo alea atea eta zeukan sahardoaren grazia atea zuen ordurako, eta nola zeukan, eta zertan lagundu genezaioken, da ibilizan laguntza eske bastar guztietan. Eta ibilizan eske neri bezala, joan zitzaion eske beste, Xabierko ikaslei esan dugun bezala, neri, eta beste jende askori. Eta gero, baserriz baserri ibilizan bertso paperen bila. Orduan, berak sortu zuen, bere argitaletxea. Argitaletxerik etokoan, berak sortu zuen. Zeitzen jarriko, auspoa, ez dakigu, bertso sailen bildumaren izena dan auspoa lehenik, edo editorialana. Nik uste dut, aurrena bertso bildumarena dela. Eta horren sortzen du, eta hori nola sortzen da, argitaletxe bat, hor langileak beharko ditu. Eta zer egiten du? Bere arrebari, arantxa arrebari esan. Asmatzen duen sistema da, arpidetza sistema. Arpideekin jente askori, arpide baitza eman zion jente askori bidalizizkion liburuak, baina liburuak hartu baina ordaindu, esaten du 200 eta gehiago ordaindu gabe gelditu omentzitzaizkion. Beretzat hori kiebra, porrota izan zala esaten zuen, guk zein behar dugu orain. Berak kontatzen du, Zabala bera, langintza hortan aprendiz ibili gabe, argitaletxe bati hasiera eman genio. Liburugintza berriz, bai idazlearen aldetik, eta bai argitara egoki ateratzeko ere, ez da gauza batera erreza. Eta esaten du. Era hortan, bilatu, bildu, sailkatu, ikertu, eta argibidez hornitutako aberastasunak liburuetan banatu, argitaratu eta euskal jendeari eskaintzen hasi nintzen. Hori eginez, titulu berria erantzen nion neure buruari, saltzailea. Herriz-herri ere, ibilioin nintzen zenbait urtetan ere ofizio berri hortan. Bertsolariak nun kantatu behar zuten, nik ere salgai nuen generoa hantxe entzulei eskainiz. Testigu izan nintzen, bertsosaio askotan, bertsoleen txapelketa guztietan, eta abar, aretoko sarreran ipintzen zituen 2 edo 3 mutin gazte, mutiko ipintzen zituen liburua saltzen. Eta gero, 5 duro horietatik, liburuko 5 duro, kobratzen zuen, 5 duro horietatik, saltzen zuten liburu bakoitzeko duro bat ematen ziren. Dirudienez, errenterian 78an ez zuen inor aurkituko mutikorik, eta badakit bera bakarrik jarri zalan liburuekin, eta badakit bera kontatuta bakarra saldu zuela. Liburu bakarra. Eta ura kondomitxeretak erosi ziola. Bere formazioa bukatu zen, oinan egin zituen 4 urte teologian, baina oraindik beste bat falta zitzaion. Beraiek 3. probaldia deitzen diote jesuitek. Eta hau egin zuen Gandian. Eta orduan 71an destinatzen dute Donostiako San Inazio ikastetxera. Eta hor egingo ditu 18 urte. Gero hor,
bakarka funtzionatu zuen, arrebarekin, baina arrebak ez zion agintzen, hau da, berak bere ritmoa, bere abiadura zeraman beti, eta esaten du inoiz kegatu izan zen, alegia bere konpainian eta abar, inork ez ziola lagundu bakarka funtzionatu behar izan zuela, baina hala ere esaten zuen eskerrak bakarka ibili nahi zen. Berak erabakitzen zuen ze liburu atera, nola atera, noiz atera, berak erabakitzen zuen dana. Eta hor, bakarka ibiltzeak bere alderdia ematen dio. Liberatu zuten 1972an. Ordurako 12 urte daramatza liburuak eta ateratzen. Esaten du, bitartean nik ere lanean jarraitzen nuen, Arruek meseda handi bat egin zidala. Urte haietan zentsura indarrean zegoen eta liburuek argitaratuko baziran, agintarien baimena behar zuten. Egileak liburu gai edo originalaren 3 bat kopia eraman behar izaten zituen Donostiako toki batera, Información y Turismo, alegia Delegación de Información y Turismo. Agintariek gizon bat bazuten hortara jarria, eta honek zekarkiotena irakurri eta bere iritzia ematen zuen. Baiezkoa bazan, liburuak aurrera jarraitzen zuen, ezezkoa bazan berriz, bertan gelditzen zan, kotxea semaforo gorria jartzen danean bezala. Arru eta biok, eta ben sartzen da Arruek eta biok trampa egiten genion lege horri. Auspuan liburuak atera ahal izateko, Arrue etzan behin ere zentsura egile izan, baina beraren esana agintariek ontzat hartzen zuten. Konfiantzako gizona zan, abogatua. Hala, nik liburu bat prestatutakoan, eskutiz bat idazten nuen honela esanez. Habiendo leído el libro, no encuentro en él nada improcedente. Ondoren, liburu gaia eta eskutitz hori Arrueren etxera eramaten nituen. Berak nik idatzitakoa eskutitza firmatzen zuen, liburu gaia eta eskutitza zentsura bialtzen zituen, eta baimena ematen zuten. Joko hori auskalo zenbat aldiz egin genuen. Eta orain, hortan zentsurari trampa egiten geniola esan dut. Itxuraz bai, berez etzan horrelakorik. Horrela jokatu ahal izateko izan ere, nire liburuan zer esaten nuen, ongi eta zehaz neurtu behar nuen, Arrue jauna konpromisoan ez sartzekotan. Eta hortan, egileak berak egiten du bere liburuaren zentsura. Hau da, autozentsura, azkenean. Baina meseda handia denbora irabaztearekin egiten genuen. Guk erabilitako bidetik, baimena bere ala genuen, bestela berriz legezko bideetatik alegia, zentsura egileak irakurri eta gainontzeko pausuak eman bitartean, denbora luze joaten zan. Eta hor, Arrueren eskua importantea izan zan. Donostian atera zituen 128 zenbaki auspuan. 128. Eta esan daiteke, berak arantzazun iragarritako egitasmoa edo hortzen ja nolabait ere nahiko bukatuta dagoela. Baina, Donostian gaudela, topo egiten du, ez dakigu nola, behar bada Jose Mari jakingo du, Joakin Berasategirekin. Orduan, zer gertatzen da, 1974an. Joakin, zehatuta zegoen, lanean aritu zen Kataluniako argitaletxe batekin. Eta lan egiten zuen, etxez etxe liburua saltzen. Basarretar argitea izan, da argi ikusi hor bazegoela diru iturria, eta orduan zer egin zuen, beak sortu zuen bere argitaletxea. Sendoa. Baina, sendoa sortu aurretik hasi zen lanean Antoniorekin. Eta orduan sortu zuten, bereen artean, auspoa bigarrengo bilduma edo bilduma ertaina, bilduma berdea deitzen zaiona. Eta lehendabiziko obra hoxen izan zen, Uztapide dengo egunago gogoan. Joakin eta Zabala ziren pareja de hecho, inoiz ez ziren elkarren ondo konpontzen, baina ez zuten bat bestearekin egon gabeko honik. Eta hor Joakinekin ondo etorri zen. Ia lerre eragin zion, baina ondo konpondu ziren biek. Eta auspoari bere aldiko berritualdea eman zioten. Eta Xabiarren pasako ditu, 1900
1978tik 1981 bitarteko, epe horiek dira 13 urte. Eta orduan ja azten da prosa lantzen. Hor dator, nik uste, ondorengo 5 urteetan edo oso gaizki pasatzula Antoniok. Bilatu behar du beste argitaletxe bat. Orduan, topo egiten du, eta ez dakigu nola, Etorrekin. Orduan, Etor argitaletxeak hartzen du bere gain Auspoako bilduma argitaratzea. Berak egiten zuen, alderdi literarioa berak egiten zuen, baina gero, enpresa edo administrazio zera guztia Etor argitaletxeak egiten zion. Eta hor sortzen dira alako dudak, alako berak gaizki pasatzen du momentu honetan, eta zer gertatuko, eta bere nagusiek bialtzen dute Xabiertik Donostiara. Donostia 1981tik 1988 bitartean, 8 urte izango ditu. Hemen bai, hemen Zabalak ondua joko du eta bere argitaletxeak ere ondua joko du. Besteak beste, eta oroitzu hutzak tripako min ematen du, ekarri behar du bere artxibo guztia, Xabierretik Donostiara. Donostian lekurik ez dauka. Eta orduan nora eramango eta Oiartzun. Joakin Berasategik sendoan zeukan tailerrea eta danok ikusia gaude Zabalaren artxiboa. Mundu guztia artxiboaren atzetik zebilen eta Zabalaren artxiboa zegoen, tailerrean bazter batean sendoan, ez botata ez, baina pilatuta bai. Kajatan da egoera txarrean eta Auspoa eta sendoak egiten dute bat, eta bila batera ateratzen dira, hasten dira, liburuak ateratzen, bien izenean ateratzen dituzte. Eta guztira ateratzen dituzte, zort, 11 urte horietan 107 liburu. Oraindik badago zer aterea. Donostiatik berriro Xabierra bialtzen dutela. Eta Xabierren egingo ditu azken 11 urteak egingo ditu Xabierren. Eta hor Xabierren dagoena batetik arreba hiltze zaio, eta bestetik bi erabaki funtsezko hartzen ditu. Bat, artxiboaren doaintza Gipuzkoako Foro Aldundiari egitekoa, magina buelta emandako erabakia, azkenia bintzat bideratu genuen, eta gero sortu zuen talde bat, haren lanari jarraipena emango ziona. Eta hor dator, leheno egindako galderaren erantzuna. Orduan, Jose Mari, Javier Galtzakorta eta hirurok izendatu dituztean, jarraipena emateko bere proiektuari. Lehendik, berarekin harremanetan, geunden liburua asko, ez dakit, inprentako zuzenketak eta bakarren batzuk eginak, eta bagenuko berarekin harremanak, Gero, askotan bildu ginen Mugiron, estate batok erdibidean. Berak zuen, eta azkenen urteetan da gehiago, zuen, prestaduta daukat, liburua eginda daukat, Auspoa txikirako, Auspoa sail txikirako, liburua eginda daukat, baina norbait begiratu bat ematea. Eta Mugiron, askotan bildu ginen, elkarrekin ere bai, erdibidean, Xabiertik eta hemendik erdibidean, Mugiron bildu, irakurketa eginda itzuli, karpeta itzuli, eta berak urrengo liburuaren karpeta ematen zigun, eta horrela ibili ginen urteetan. 2005an, otsailean, bio joan ginela, Antonio hori izatera. Antonio, artxibo hau bideratu egin behar da. Bideratu egin behar da artxibo hau. Egoera hartan gaizki zeukala, baina zuen beste gauza bat. Esaten zuen, askotan, esan zuen, bai, zuek nire artxiboa puztu egin duzuen, zuek mitifikatu egin duzuen nire artxiboa. Zuek esaten nire artxiboa zuek uste zuen aldean arlotea da, esaten zuen. Baina gero bat zuen beste erazkin bat, pero más de uno se va a morir en el intento de klasifikarlo. Hori askotan esaten zuen. Orduan bat zuen bere artxiboarekin lotsa zeukan artxibo hori Gipuzkoara norabaitera ekarrita ez ote zan jendeak uste zuen hainbateko artxiboa. Hortan lotsa pikin bat zeukan.
Bestetik zeukan, jakina, artxibo guztia, Xabiertik Gipuzkoara bidali, Aldundira bidali esate bateko, eta bera gero utxik sentitzen zen. Eta egia da, bizitzan arte artxibo hori etzan ekarri. Auspoa datka hiru alderdi ez. Bat, literatura. Da, herri literatura da, eta gaurko sensibilitateko edo gaurko gusturako, ez dakite, zaharkituta egon daiteke ez. Dauka beste alderdi bat, eta da euskera bera. Eta dauka beste hirugarren alderdi bat, eta da lehen aipatu duana, Atzainorenak eta liburu hauek. Hauek daukate zer esana. Oda, herri idazle hauek ez dute begiratzen nola idazte, baizik eta zer. Eta hor badago oso mundu aberatz bat. Oso mundu aberatza. Eta gerraren inguruan, bai basarriaren inguruan, kontuan izan Zabalak guztira atera zituela 303 obra. 303, liburuak gehiago dira, liburuak dira 350 bat edo. Dira, 303 obra. Eta horietatik 286 uste direla danak euskaraz daude. Eta horietatik ia danak post ez beste guztiak daude Auspoan aterata. Berak azkenean lotxatu egiten zen bere izena jartzarekin. Baliatu zuen mundualdi bat, hori bukatzen ari da, azkenetan dago. Adineko jende gutxi gelditzen da. Eta behar bada hori geroz eta geroz mugatuago izango da. Hori beste norbaitek, beste esku batzutara pasatu beharra daukala, seguru asko, proiektu honez egitu behar badu. Nik Auspoaren ibilbide guztian markatu nauena, benetan Zabala bera ezagutzea izan da.